New Yorkera goaz horretarako, eta gainera zorionak emon ondino zeuri zorionak esan barik nahuelako Kirmen Uribe, Arratsaldeon. Arratsaldeon, zer moduz? Oso ondo, izurden aurreko bizitza eleberri zoragarri horrek, saria jaso du, Espainiako kritikaren saria, Kirmen Zorionak. Bai, eskerrik asko, gainera, oso usta ona izan da urtengoa, ez? Aurtengo euskaraz ateratako narratiba oso bikaina da. Eta horien artean aukeratzean irea, pozan dia egia esan. Bai, eskerrik asko. Guga bere poesian Eitziar Ugarteren asko gustatu zaigun liburua be bai. Gozatu dugu bi liburuekin egia esan. Kirmen Zorionak oso liburu ederra dalako, New Yorketik ekarri diguzuna, New Yorken idatzita, beka horrekin esan genuen liburutegian egon zinen, eta pandemiak eta horrek guztiak utzita horrelako liburua utzi diguzulako. Galdetegi pertsonala non zau, ze frutarbola, ze irudiko litxe? Hau da, Kolumbiako unibertsitatea eta atzean dago liburutegi nagusiaren egoitza. Horratzean ikusten dena, arbolaren atzean, ze arbola ere, orain hasi dira hostoak ematen, arbolak hemen, zuaitzak, eta gehienak loratuak ere badaude, ez? Eta, Kolumbian ze gertatzen ari da, eta NYU eta Princetonen da hemen inguruko unibertsitatetan, graduazioa gertatzen ari da, COVID osteko lehen ikastaroa izan da urtengoa, eta ikasleak graduatzen ari dira, bakoitza bere togarekin hor, ez dakit ikusiko ditugun, baina Kolumbiako toga da urdin argia, eta hemen gazteak ikusten dira toga urdin argi batekin, hori da, beltza dira. Aurra urdin argi. Hori da Kolumbia. Eta Kolumbiako toga urdin horiek, oraintxe ikusten dira, ez? Justo hori da, atzean daukadan eraikina. Eta hori, aurrean ari dira tribuna jartzen eta hori, zoriontzeko aurtengo hori, ez? Graduatu direnak. Kirmen, ikusten duz irudizek beti? Estatu Batuetako irudizek ikusten gabiltzenien unibertsitatekuek, liburutegikuek, eta bar, beti pelikula baten barruen gauzela emoten dau, zean dizean dana, ze hiperboliku edan dana, ez da? Dinot, pelikula bat emoten dagoenek danak beti? Bai, gainera eurek horrela saltzen dute, ez hemen dena da espektakulua, eta unibertsitatea bera ere, bai, ez? Herritoak asko zaintzen dira hemen, hori togen kontu hau, eta gero hitz egingo dugu nahi baduzu, baina Tennesseko unibertsitate batean egon ginen, eta oraindik ere irakasleak togarekin joaten dira klasera, eta gauza horiek espektakulua edo errituak edo dana dalakoa hemen mantendu egiten dira. Unibertsitate bakoitza bere kolorea dauka, eta hori da Kolumbiakoa da urdin argia, eta gero, NYUkoa da lila adibidez. Kontua, gertatzen ari dena orain, eta jakingo duzue, baina hemen unibertsitate oso garestia da. Unibertsitate pribatu bateko urtebeteko matrikula $50,000 inguru izaten da, eta oso garestia da hori. Orduan ikasleek eskatzen dituzte kredituak, eta orain, kreditu horiek gobernu federalari eskatzen zaizkio, eta gobernu federala edo Biden pentsatzen ari da, atzeratzen ari da kreditu horien ordainketa, eta ematen du azkenean barkatu egingo dituela zor horiek. Bakizu zenbat pertsona dagoen zorretan estatu federala, gobernu federalarekin, 45 milioi ikasle izandako daude zorretan gobernu federalarekin. Askotan pentsaten dut, Kirmen, olako datuek entzuten ditugunien, bestak beste, $50,000 eskatu behar da dituzu adin horretan, 45 milioi pertsona esan didazu zorretan, zer gitxia zor hori parkatzi baino, inbertsiorik handiena iruditzen zaidalako hau dala, eta hezkuntza publiko edala, eta danok aukerie izatie, $50,000
kreditu bat eskatu beharko bagenu, seguru aski, ezkenuken ikasiko gutako askok, dirutza bat da. Bai, baina gainera egin behar duzu bider lau, zeda 50.000 urtero. Pentsa. Bider lau urte $100.000 zor dituzu, ja, hasieratik, eta bueno, hola, medikuntza ikasten baduzu, edo ekonomia, edo ez dakit, ez? Edo abokatua, ematen du hor, nahiko, bizkorrago ordaintzen duzula zorra, baina gu bezala, imaginatu filologoa zarela, bizitza honetan eta urrengoan ere, reenkarnatuta, urrengoan ere, ez duzu ordaintzen.